Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur azaroak 28, asteartea da, eta gaur bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik Aritz Abaroa, Aritz Euskaltzaindiatik dator, eta azaroaren 27tik abenduaren 8ra, Berako kulturretxean egonen da Euskara Ibiltaria erakusketa, ikusgai, eta atzo egin zuten irekiera jaialdia, beraz Aritzek kontatuko digu zer moduz joan den, eta zertan datzan erakusketa hau. Eta bestetik, ohikoa denez, bi astetan behin, gure ohiko kolaboratzaileetako bat hona etortzen da, oraingoan Javier Mangado dena. Duela bi aste hitz egin genuen eta egin genuen bisitakidatu bat Medialuna kanpoaldetik, eta gaurkoan Medialunaren barrenean sartuko gara, bitxikeriak eta gauza interesgarriak ezagutzera. Baina, elkarrizketak baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain, gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1821 Panamak Espainiatik bereizi eta independentzia lortu zuen, Kolonbiandia deritzonean sartuz. Urte batzuk geroago, 1934an, Diario Baskoren lehen alea. Egun berean, baina 1969an, Edward Kennedy, AEB-tako lehendakari nahiaren aurkako atentatuak porrot egin zuen. Eta bukatzeko 2000 urtean, Herbereak eutanasia legeztatzen duen lehen estatua da. Ikusiko ditugu gaurko lerroburuak. Urte luzez borrokan egon ondoren azkenean Elizondoko zahar-etxea publikoa izatea lortu du. Horren karira gaur zahar-etxeko enpresa batzordeak prentsaurrekoa emanen dute. Lurralde koheksiorako kontseilariak 121 errepide nazionaleko laugarren zatia bisitatu du eta bidei bat sistema nabarmendu du errepidetan aurreko istripuak minimizatzeko. Nafarroko kirol merezimenduaren dominak eman dizke foru erkidegoan kirolaren sustapenean nabarmendu diren personei. Foru gobernuak mugikortasun seguruko plan estrategikoaren zirriborroa aurkeztu dio bide segurtasuneko adituen batzordeari. Iruñeko udalaren reziklo proiektuak 7 pertsona kontratatuko ditu erabiltzen ez diren bizikletak eta beste mugikortasun elementu batzuk konpontzeko eta berreskuratzeko, hala nola, aulkiak edo gurpildun aulkiak. 12 emakumeek hasi dute lan trebakuntzarako mentorin ikastaroa laneratzeko zailtasunak dituzten emakumei zuzendutako emakume enpresarien tutoretzapean. Iruñeko udalak Iruña brigada jarri du martxan herritarrek altzarietan, argiterian eta garbiketan izandako kaltei buruzko abisuei berehala erantzuteko. Lurraz beste liburua aurkeztuko du Garazia Arrula idazleak Ortziralean Erratzun. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Aste artean batetik zinemako emakume heroiak Akelarre. Zinemako emakume heroiak Maria Castejonek kudeatutako zikloan Pablo Agüeroren Akelarre filma eskainiko dute. Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6etan. Zinemak erreferenteak eta iruditeriak sortzeko gaitasuna dauka. Guganaino iristen diren film gehienek desberdintasunean oinarritutako genero estereotipo eta rolak indartzen dituzte. Zikloak 10 urte bete ditu, eta zinema beste ikuspuntu batetik ikusiko dugu. Hau da, bestelako erreferente batzuen behaketa eta haien gaineko elkarrizketa ahalbidetuko dizkigu emakumezkoen film unibertsoaren aberasgarri. Bestetik hitzaldia, euskararen erabilera ikuspegi demolinguistikotik. Nupeko euskara taldeak euskararen erabilera ikuspegi demolinguistikotik hitzaldia antolatu du. Iñaki Lurrebaso irakasle eta soziologoak eskainiko du hitzaldia. Arratsaldeko 6:30 Laban. Jarraian, Erresinula kantari kantaldia eta disko aurkezpena. Erresinula kantari diskoa aurkeztu eta kantaldia eskainiko du Jan Mixel Bedaxagarrek, Errege Belda eta Juan Mari Beltran musikariekin batera. Arratsaldeko 8etan Zaldiko Maldikon. Bere txipian, Zuberoak Euskal Herri osoa aho bete hortz uzteko moduko kulturprodukzioa du. Eta herrialdeko sortzaileen artean, Jan Mitxel Bedexadagar da. 11 saltxatan sartuta ibiltzen da, Urdinaberko musikaria da. Eta lantzean behin, Erresinula kantari bezalako disko batekin saritzen gaitu.
Amaitzeko Mendillorriko liburutegian, 6 eta 4 denetan, ipuin ordua eta gehiago ere, Bentura Ruizekin, gaztainondoak eta urtsintxak, 4 urtetik aurrera. Larun batean, Nafarroako bertsolari txapelketako finala 2023. 8 bertsolari ariko dira anaitasunako oholtzan kantari arratsaldeko 5etan. Horien artean, 2 dira lehen aldiz final batean parte hartuko dutenak, Sats Karasatorre eta Sarai Robles. Gainerakoak finalean arituak dira. Julio Sotok 11. finala du, Eneko Lazkozek 8. 3. Joanes eta Xabati Jarregik eta 2. Josu Sanjurjok eta Saio Alkaizak. Sarrerak oraindik salgai daude. Bestetik, Gailu taldearen kontzertua eta disko aurkezpena. Gaur egun, Drake, Mikel Txopeitia eta Okene Anaiak osatzen dute Gailu. Bap eta denbora asko igaro ondoren, beren bideak berriro aurkitu dituzte. Autosuntxipena hasia da 3-2-1 Diskoa aurkeztuko dute Zentral Aretoan arratsaldeko 8etan. Sarrerak 10 euroan eskura daitezke. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, EH Bilduk eta UPNek gobernuaren zerga erreforma onartzea erraztuko dute. Foru gobernuak 6 zuzenketa itundu ditu alderdi sobiranestarekin, abstenitzearen truke. UPNek uste du aldaketa horiek garrantzirik gabekoak direla. Esparza aldeko botoa emateko prest agertu da, bere eskaera batzuk onartzen badira. Bestalde, PSNek eta Geroa Baik moderazioaren aldeko apustua egin diote UPNeri. Argazki nagusian tartearen zati bat, Zunbillako elkargunean. Tituluan, segurtasuna N121A errepidean. Zabalik dago Oronoz eta Zunbillarteko 11,5 kilometroko tartea, 21 milioiko inbertsioarekin. Eskuineko berrietan batetik Nupek hartuko lukeen eraikuntza industrializatzeko zentroa airean. Proiektua aurkeztu eta 8 hilabetera baliteke Nafarroara ez etortzea. Bestetik, Zintroinigoko langile bat hilda nabe batean estalkitik erorita. Beheko argazkian, mankomunitateak Iruñeko 980 establezimenduren birziklapena kontrolatzen du. Bukatzeko, Nafarroan 130 langile dituen Telefonikak 2500 langilerentzako enplegu erregulazioko espedientea proposatu du. Beheko berrietan, batetik, Vuelin kondenatzen dute eskuko ekipajea fakturatzeagatik. Iruñeko epaile batek konpainia behartu zuen kobratutakoa itzultzera. Bestetik, Joseba Fernandez urrezko patinatzaile ohia. Nafarroak ematen duen kirol bereizketarik handiena jasotzen du. Futbolean Arrasatek Iker Muñoz laguntzen du, ez baitago une hoberenean. Bukatzeko politikan Andoni Ortuzar, EAJaren EBBko presidentearen esanetan, Pradales proposatzen dugu 2035 eta 2 edo 3 legegintzalditara begira dauden erronkak bere gain har ditzakeen pertsona bat behar dugulako. Diario de Navarrako titular nagusian, espezialistaren lehen kontsultarako batez besteko itxaronaldia 80 egunera iristen da. Nafarroan azken 5 urteetan erregistratutako daturik txarrenetakoa da. Eskuinean UPNek neurri fiskal berriak babestuko ditu EH Bilduren kaltetan. Maria Txibiteren gobernuak ez ditu ezker abertzalearen eskaera nagusiak onartzen. Argazki nagusian, sarituak agintariekin batera atzo Nafarroako Jaureiko tronuaretoan. Tituluan, kirol bizitza baten dominak. Joseba Fernandez patinatzaile ohiak kirol merituaren urrezko domina jaso zuen. Beste 30 kirolari ere onartu ziren. Behan batetik ikastetxek boto telematikoa gaitu beharko dute beren jardunaldia erabakitzeko. Naok lanaldi zatituko ikastetxe publikoetarako berriro esartzen duen foru agindua argitaratzen du. Bukatzeko, N121A errepidea obretan egonen da 5 urtez tuneletan eta 2 errepidean. Garako titularrean, Otegik EH Bilduren alde ginen du, ez Ajuria Enearen alde. Buruzagi independentista ez da lehendakari gai izanen. Belaunaldi berriek berme bat ematen digute dio Otegik, eta koalizioaren koordinatzaile nagusi izaten jarraitu nahi du. Argazkian, Arnaldo Otegik bere erabakiaren berri eman zuen Donostian egindako agerraldi batean. Ezkerrean batetik 57 urteko preso batek bizia kendu du Zabaiako herrian. Bestetik, langile bat hilda Zintroinigon izandako erorketa baten ondorioz.
Futbolean Atletikek puntu garrantzitsua lortu du Gironatik, bat geratuz. Alboan, Katarrek beste bieguneko su-etena iragarri du Gazan. Eta bukatzeko, ulo egiteko bolondres bila, Kanoren aleberria. Berrian, titular nagusian, Gazan su-etena beste biegun luzatzea adostu dute Hamasek eta Israelek. Ostegunera bitartean, orain arteko baldintza beretan eutsiko diote meniari. Israelen okupazioak aurrera jarraitzen du Zisjordanian. Beko argazkian Arnaldo Otegi atzoko agerraldian. Tituluan, Otegik argituko du ez dela izango lehendakari gai. Eskuinean batetik Arantzazu iruditan film dokumentala. Bestetik baliteke mende amaierarako itsasmaila 65 zentimetro igotzea, aztik ohartarazi duenez. Jarraian, Amazonek Trapagaranen duen biltegiko langileek grebara deitu dute Gabonetarako. Eskuineko argazkian, Ainara Santamaria, Monika Mendiberri eta Miren Aranguren Emagin elkarteko kideak direnak. Haien hitzetan, guztioi dagokigu zaintzea, eta horrek eraman gaitzake desorekak parekatzeko tresnetan pentsatzera. Bukatzeko, 57 urteko preso bat hilik topatu dute Zabaiako espetxean, bere ziegan urkatuta. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, kalera aterako gara zaintzan dagoen desoreka ikustarazteko eta paradigma aldaketa eskatzeko. Mugimendu feministak ostegunean eginen du greba orokor feminista. Haien izenean Ekine Petriatik esan du greba tresna erabilgarria izanen dela, zaintzak sortzen duen negoziazioa agerian utzi eta erabateko iraultza behar duela adierazteko. Zaintza sistema publikoa eskatu diote administrazioari, hori izanen delako modurik eraginkorrena egoera duintzeko. Bizitzak erdigunean jarrita zainduko dugu gainerakoa, azaldu du. Beste berrian, langile bat hilda etxarriaran atzen lan istripuan. Industrial de Armaduras Omnia enpresan prentsa mekaniko batek harrapatuta hilda Altsasuko 51 urteko langilea. Bukatzeko, Erresinula kantari diskoa aurkeztu eta kantatuko dute gaur Zaldiko Maldikon. Arratsaldeko 8etan Zaldiko Maldikon disko aurkezpena eta kantaldia eskainiko dute sarrera irekiarekin. Betiko musika doinu berriak bildu ditu Bedaxagarrek Erresinula kantari azken lanean. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Aritz Abaroarekin gaude. Euskaltzaindiatik dator eta azaroaren 27tik abenduaren 8 berako kulturetxean Euskara ibiltaria erakusketa ikusgai izanen dugu. Atzo izan zen irekiera ekitaldia eta Aritzek kontatuko digu erakusketaren nondik donorakoak. Beraz, Aritz, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon eta mila esker. Euskara ibiltaria, konta iguzu zergatik izen hau? Euskara ibiltaria Euskaltzaindiak 2015 urtean martxan jarri zuen erakusketa bat da, eta izenak berak adierazten duz da, erakusketaren helburuetariko bat ibiltaria izatea da. Hau da, gure hizkuntzaren aberastasuna erakutsi nahi dugu, baina erakutsi nahi dugu Euskararen lurralde osoan zehar. Hau da, 2015an Beasainen hasi genuen ibilbide hori, handik Bizkaira, Portugaletera pasatu ginen, Donostian ere izan gara, Gasteizen ere izan gara, Iruñan ere izan ginen, Bermeon izan ginen, eta ibilbide horretan urrengo urratsa Nafarroan egin dugu, eta berara etorri gara, 27tik, azaroaren 27tik, datorren hortziraleraino, abenduaren 8raino. Zein da erakusketaren abiapuntua? Erakusketaren abiapuntua helburuen artean gure hizkuntzaren aberastasuna aniztasun hori balioan jartzea da. Baina oinarrian dagoen materiala Euskaltzaindiaren Euskararen herrizkeren atlasa egitasmoa da. Euskaltzaindiak 80. hamarkadan ekin zion bere atlas linguistikoa hizkuntza atlasa lantzeari, eta ordutik eta aurrera balanketa prozesu horretan egon gara, hau da, atlas linguistiko balantzen egon gara. Eta errazago azaltzeko eta guztiak ulertu dezaten zer den hemen aurkituko duguna eta zer den oinarrian dagoena, hau da, hizkuntza atlas bat zer den ulertu behar dugu. Atlasak guztio dakigu atlas bat zer den, mapak dituzte, eta mapetan sarri askotan ikusten ditugu ibaiak, lurraldeak, haranak, mendiak, kasu honetan, gauza berbera da, baina hizkuntzaren aspektu desberdinak erakusten ditugu mapaz baliatuz. Orduan, 80. hamarkadan ekindako bide horri eta egindako ikerketa horri, orain, hauspoa ematera gatoz, eta gizarteak eman zigun informazio hori gizarteari bueltatu nahi diogu berriz ere. Eta hori da Euskara ibiltaria.
atlas linguistiko oinarritzat hartuz, gure hizkuntzaren aberastasuna erakustea. Eta horretarako, erakusketa hau prestatu genuen, 2015ean hasi, baina 2019ean Euskaltzaindiak 100 urte bete zituenean, orduan mendeurrenean urrats bat gehiago eman genuen da erakusketa eraberritu egin dugu. Hau da, beran ikusiko dugun erakusketa eraberritua da. Erakusketa nolabait esateko sensoriala dela esaten dugu. Hau da, bost zentzumenekin euskaraz gozatzeko aukera egongo delako, euskara ikusteko aukera izango dugu, euskara entzuteko, euskara desberdinak entzuteko aukera izango dugu, euskara usaintzeko aukera izango dugu, ukitzeko aukera izango dugu, eta baita ere euskara dastatzeko aukera ere izango dugu erakusketa honetan. Beraz, esperientzia polita, batez ere 155 herri desberdinetako euskarak entzutea eta ezagutzea benetan aberasgarria delako, eta gure asmoa da, hori ez da, datorrenak gozatzea, hizkuntzaz gozatzea, eta handik ateratzen duen azkenengo sentsazio hori izatea, zein aberatsa den gure hizkuntza hau. Bost sentsibilizazio horiek aipatzen dituzunean, adibidez, nola eginen dute euskara dastatzeko? Euskara dastatzeko... Piskat daigarria, ez? Begiratu, adibidez, atzo, gaur eta aste honetan hainbat ikasle pasatuko dira, inguruetako ikastetxeetako ikaslea pasatuko dira, batzuk ja egin dituzte bizitak, orain beste batzuk egiten ari dira, eta beti bizita egin ostean, oparitxo bat ematen diogu bizitariari, opari bikoitz bat, alde batetik ematen diogu atlas linguistikoko mapa bat puzzle eginda, etxean ere puzzle hori egiteko, eta hizkuntzaren aniztasun hori beti gogoan izateko, eta beste alde batetik txokolate bat ematen diogu, da txokolatina bat ematen diogu, emetik ateratzen duen sentsazio gozo horrekin etxera joateko. Erakusketa honek 5 ataletan ez bananduta dago, konta iguzu zeintzuk diren 5 atal horiek eta zer ikusiko dugun atal bakoitzean? Bai, azken batean Euskararen herrizkeren atlasak 3000 mapa baino gehiago ditu. Hau da, urte askotako ikerketa bat da, jende asko parte hartu du, bai ikertzaileak, baina batez ere gogoratu behar dugu atlasak erakusten duena da euskara transmisio naturalez bizirik iraun duen eremu osoan zer nolako formak hartzen dituen erakusten du. Horretarako Euskal Herri osoko hiztunak behar genituen. Hau da, 155 herri hautatu ziren atlaserako eta 319 lekukok parte hartu zuten. Orduan, guzti horretatik 319 lekuko horiek emandako informazio guzti horietatik 3000 mapa baino gehiago egin ziren. Claro, erakusketan ezin izan ditugu 3000 mapa horiek jarri. Beraz, hautatu egin dugu eta nolabait erakusketa 5 ataletan banatu dugu. Alde batetik dago naturarekin lotura duten hainbat mapa erakargarrienak hautatu ditugu, beste alde batetik dago bizitzaren inguruko hainbat mapa, beste alde batetik daude materialak, hau da lanerako lanabesak, materialak eta bar daudenak, argia eta soinua ere beste ataletariko bat da, eta antolaketa horrekin egin duguna da, erakusketa izatea, erakusketara barneratu egiten zara, ezta? Moduloetan, argiztatuta dago, eta orduan, bizitariak disfrutatzen du mapa desberdinez, eta mapa bat ikusi eta beste bat ikustearen artean, euskalki bat edo beste entzuteko aukera ere badago. Horregatik esaten dugu, ikusi ukitu eta entzun ere egiteko aukera dagoela. Eta ukitu ere bai, eta ukitu batez ere erakusketa interaktiboa ere badelako. Hau da, atal bakoitzean, pantalla bat badago, eta pantalla horretan batzuetan bideoak dagoz, baina beste batzuetan jokoak daude. Hau da, kontzeptua lotu behar dira irudiekin, mapak puzzleetan zatitzen dira eta puzzleak egin behar dira, eta erronka txikiak planteatzen dizkizu ordenagailu horrek. Hau da, denbora hau duzu eta denbora horretan mapa egin behar duzu, osatu behar duzu, edo denbora horretan kartailoko amaitu behar duzu, eta errekorrak markatzera zoaz. Orduan, bizitariak normalen etortzen dira eta gozatu egiten dute. Lehen aipatuztu 2015ean hasi zinatela lehenengo erakusketa antolatzen, baina ikerketa lanekin noiz hasi zinaten, zehazki? Ikerketa lanekin hasi ginen 83. urtean. 1983. urtean Euskaltzaindiak dialektologia jardunaldi batzuetan erabaki zuen gainontzeko Europako hizkuntzek zuten moduan, euskarak ere bere hizkuntza atlasa behar zuela. Orduan lantaldea eratu zen, aurretiko lanak sortu ziren eta antolatu ziren, batez ere erabaki behar zelako zein herri aukeratu behar ziren euskararen eremu horretan, herri bakoitzean esandako moduan hiztunak behar genituen, baina hiztunak behar genituen tokiko euskaraz hitz egiten zutenak, azken baden herrizkeren atlasa delako, beraz, tokiko hiztunak aukeratu behar ziren,
eta gure atlasa, hizkuntza atlasa izanik, hizkuntzari buruzko galderak prestatu behar ziren. 3.000 galdera baino gehiago prestatu ziren. Hau da, 155 herritan, 319 lekukori bakoitzari 3.000 galderatik gora egin zitzaizkion. Hortik, atera ziren 4.000 ordu baino gehiagoko grabazioak. Grabazio horietatik datu base bat sortu zen, eta datu base horietatik elaboratu dira azkenengo urteetan, oraintsu arte, orain pare bat urte arte, mapak egiten egon gara. Esan dizudan moduan, 3.000 mapa baino gehiago ditugu, eta horiek argitaratuta daude. Hori izan da, atlasari dagokion ikerketa, baina, klaro, aipatu dizut, 4.000 ordu baino gehiago daudela hor. Hori da Euskaltzaindiak duen altxorra. Eta gainera kontuan izan behar dugu, dela altxor bat, egunez egun gerota balio gehiago daukana. Eta zergaitik, alde batetik, 80. hamarkadan grabazio batzuk egin ziren zenbait lekutan, gaur egun ezinezkoak izango liratekeenak. Zergaitik, tokiko euskara zoritxarrez galdu egin delako. Eta Nafarroa horren adibide bikaina dugu. Hor ditugulako, Abaurregaina eta Jaurrieta adibidez. Abaurregaina eta Jaurrietako euskara jasota dago. Bertako hiztunen testigantza jasota ditugu orduak eta orduak. Zoritxarrez gaur egun Abaurregaina eta Jaurrietan ezin izango genituzke grabazio horiek egin. Ez euskara hitz egiten ez delako, baizik eta tokiko hiztunik ez dagoelako. Beste leku batzuetan ere, Galzorian dauden euskarak jaso dira, iparraldean ere bai, baina ez hori bakarrik. Galdera asko eta asko gaur egun ezinezkoa lirateke erantzutea, ohiturak aldatu egin direlako, lanabesak aldatu egin direlako, beraz, altxor hori badago, 4.000 ordu horiek hor daude, eta hori izan da gure erakusketa honen helburuetariko bat. Bai, mapak erakutsi nahi ditugu, mapan azalpenak eman nahi ditugu bitxikeriak, baina horretaz gain, euskara entzuteko aukera ere eskaini nahi izan dugu, uste dugulako benetako altxorra hor dagoela. Sarri askotan galderak egiten ziren, oso galdera teknikoak ziren. Nola esaten duzu hau? Baina, karo, hiztunek horretaz gain, erantzuna emateaz gain, pasarte bat kontatzen zuten, ohitura bat kontatzen ziguten, bertso bat abesten ziguten, txiste bat kontatzen ziguten. Orduan, informazio guzti hori hor dago gordeta, eta erakusketa honetan, esaten den moduan, ataltxo bat erakustea lortu dugu, baina uste dugu hori izango dela gizarteari berriro ere bueltan ematea 80. hamarkadan eman zigun altxorra. Zergatik erabaki zenuten beran egitea erakusketa, eta ez beste lekuren batean? Bai, beran egitea erabaki zen, batez ere Euskaltzaindiak eta Nafarroako gobernuak urtez urte lankidetza hitzarmena sinatzen dutelako, eta lankidetza hitzarmen horretan, Nafarroan euskararen sustapenerako eta euskararen ezagutzarako ekimenak bultzatzea delako helburuetariko bat. Helburu horretan, Euskaltzaindiak dagoeneko aurretik euskara ibiltaria erakusketa martxan izanik, aukera bat izan zen Nafarroako zenbait lekutan erakusketa jartzeko, eta proposatu ziguten bera izan daitekeela guneetariko bat. Kontuan izanik gainera, bera atlasean herri modura jasota ez dago, baina bera inguruko hainbat herri daude. Besteak beste, gaur bizitan izan ditugu adibidez, Lekarozko ikastetxetatik etorritakoak, Baztandik etorritakoak, Baztango hainbat herri atlasean daude, baina baita Zugarramurdi ere, baita Etxalar bera ere, beraz, bera izan daiteke inguru hori ordezkatzen duen erdigune modura, eta ona etorri daitezke inguruetako lagunak eta bizilagunak erakusketa honetaz gozatzera. Eta ze ondorio atera zenituzten Nafarroako herri hizkeren lanketa hori egiterakoan? Nafarroa benetan gune aberatsa da, eta Nafarroa dugu, begira, gu beti izaten dugu, eta horrela esan da, euskararen herrizkeren atlas edo euskararen atlas linguistikoa edo hizkuntza atlasa esaten da berandu etorri zela, ezta? Eta berandu etorri zela esaten denean arrazoi bi ematen dira. Berandu etorri zen, adibidez, lehenengo munduko hizkuntza atlasa frantsesarena izan zelako, eta 1900 urtean egin zen, 1902 urtean, eta euskararena ia 100 urte beranduago etorri zen. Beraz, alde horretatik, berandu etorri zen, beste hizkuntza batzuekin konparatuz gero. Baina berandu etorri zen adibidez, leku askotako herri hizkerak dagoeneko galduta egon direlako. Eta Nafarroa da horietako leku ezaugarri hori duen lekuetariko bat. Hor dugu adibidez Erronkari aldea. Erronkari aldea, gerra aurretik Erronkarin oraindik bertako euskaldunak ziren. Baina, Euskaltzaindia 80. hamarkadan ekin zion lan hau egiteari, aurretik ere saiakera batzuk egon ziren arren, 80. hamarkadan. Ordurako ja da Erronkariko euskara
tokiko euskara, hau da, transmisio naturalez igarotako euskara, galduta zegoen. Erronkarik ez dago gure atlas linguistikoan. Gauza bera gertatu zen Iruña herrian ere. Horrek ez du zen nahi euskararik hitz egiten ez denik, baina atlasa egiten hasi ginenean galduta zegoen. Beraz, Nafarroa alde horretatik oso esanguratsua da euskarak izan duen zoritxarreko ibilbide hori oso ondo ikusten delako. Eta gero Nafarroak badu aberastasun. Nafarroak, bere dimentsioegatik, hor euskalki desberdinak aglutinatzen ditu. Galdera batzuetan argi ikusten da Gipuzkoako eragina nola sartzen den Gipuzko aldetik eta Nafarroa euskaldunaren erdiguneraino, baina beste batzuetan, Lapurditik sartzen den eragina ikusten da iparraldean. Beraz, esan daiteke benetan lurralde aberatsa badela, gure historiaren edo gure hizkuntzaren historiaren ibilbidea oso argi erakusten duena, eta benetan hiztun onak eta berrimaile onak izan ditugun lurralde izan da Nafarroa. Atzo irekiera ekitaldia egin zenuten, eta konta iguztu zer egin zenuten egun horretan. Nor egon zen? Bai, atzo arratsaldeko 6etan egin zen irekiera ekitaldia ofizialki, eta hemen izan genituen Nafarroako gobernuko ordezkariak, Euskarabideko zuzendari kudeatzailea hemen egon zen, baina beste alde batetik Euskaltzaindiko ordezkariak ere hemen egon ziren, Sagrario Aleman hemen egon zen Euskaltzaindiko Nafarroako ordezkaria, eta nola ez Adolfo Arejita, Euskaren Herrizkeren Atlasa egitasmoko zuzendari akademikoa ere hemen egon ziren, eta, Bortzirietako Euskara mankomunitatea ere ordezkatuta egon zen, baita ere berako alkate Aitor hemen izan zen, eta laboralkutxa. Laboralkutxa izan duelako Euskararen Herrizkere egitasmoak laguntzaile bere hastapenetik, baina baita ere Euskara ibiltaria erakusketak. Hau da, Euskara ibiltaria erakusketa besteak beste posible izan da laboralkutxak apustu hori egin zuelako. Hau da, Atlasaren aldeko apustu hori eta berriro gizarteari altxorra bueltatzeko apustu horretan laboralkutxa bidelagun izan dugu. Beraz, guzti horiek hemen izan ziren, ekitaldi polita izan zen, aurkezpen ofiziala egin genuen, eta gero aurkezpenera etorri zirenekin, erakusketan bertan bizita gidatutxo bat egin genuen. Batez ere, hemen aipatu dudan testuinguru hori azaldu, ulertu behar dugulako erakusketa non eta zergaitik sortu zen, eta gero bertan dauden materialen azalpen eta bitxikeria batzuk ere azaldu genituen. Eta horrekin lotuta bizita egitea oso polita da, edonork egin lezake bizita informazio asko dagoelako eta erraz ulertu daitekeelako eta gozatu daitekeelako, baina, bizita gidatuak ere bere abantailak baditu, azalpenak ematen ditugu, mapetan lehen biztara ikusten ez diren gauzak eta bitxikeriak azaleratzen ditugulako, eta bihar, bizita gidatu bat izango dugu hemen berako kulturetxean. Beraz, nahi duena etorri daiteke, eta arratsaldeko 6:30 izango da bizita gidatua, eta testuinguru azalduko dugu, baina batez ere gure hizkuntzaren bitxikeriei buruz arituko gara. Gero imaginatzen dut berez erakusketa gure kabuz ikusteko aukera egonen dela, ez? Bai, erakusketa zabalik izango da, adibidez datorren igandean abenduaren 3an zabalik izango da, abenduaren 6an jaieguna denean ere zabalik izango da, eta abenduaren 8an ere beste jaiegun batean zabalik izango da, nahi duenak etortzeko eta bere kabuz bizitatzeko, goizeko 11etan hasi eta eguerdiko ordu bat arte zabalik egongo da. Hau da, bihar bizita gidatua, baina datozen egunetan zabalik nahi duenak ordu tarte horretan bizita libre egiteko. Zer espero duzu erakusketa honekin, lortuko duzula Nafarroko biztanleengan? Begiratu, nik uste dut lortu behar dugula balioan jartzea gure hizkuntzaren aberastasuna, baina batez ere lortu behar dugu euskal hiztunok gure hizkuntzaz harro egotea. Harrotasunik gabe, baina harrokeria handiz. Sarri askotan esaten da, herrietako euskarak ez direla egokiak eta jo behar dugula beste eredu batean. Hori ondo bakoitza bere etxetik dakarren euskera dago. Eta hori da balioan jarri behar duguna, ezagutu behar duguna, gure kultura delako, gure tradizioa delako, eta hori da erakusketa honek erakutsi nahi duena. Euskerak aberastasuna izatea eta gauza berbera esateko 20, 25, 3 edo 2 forma izatea ez dela arazo bat, aberastasuna baizik. Eta hori da erakutsi nahi duguna.
Eta oso pozik gaude, egunotan etorri diren talde bizitak, ikusi ditugulako gaztetxoak, 15, 16, 17 urteko gaztetxoak ikusi ditugu erakusketara etorri direla, azalpenak entzun dituztela, baina gero erakusketan parte izan direla. Hau da, jolasten ikusi ditugu, beste lurretela, eta hau ez baitari da, eta hori da gure hizkuntzaren aberastasuna. Horregaitik mantendu behar dugu gure registroa, horregaitik mantendu behar dugu gure estiloa eta gure etxeko euskara, naiz eta guztio gero beste eredu bateratu bate ezagutu eta dagokionean horrela egin. Eta hori da, lortu nahiko genukeena eta uste du lortuko duguna. Gaztetxoak aipatu dituzu, baina zein izango litzateke xede publikoa edo ez dakiten nori zuzenduta dago erakusketa hau? Badu adin tarte bat zehazki? Erakusketa hau batez ere dago DBH 3tik aurrerako edozein adin tartera zuzendua. Batez ere esaten dut hori, irakurri beharreko testuak daude, interpretatu beharreko gauzak daude, eta adintarte horretatik aurrera edonork gozatu lezake erakusketaz. Ez dago, 13 urtetik eta 15 urteraino, ez. DBH 2tik aurrera guztiok gai garela erakusketan dagoen material hori modu egokian interpretatzeko eta horretaz gozatzeko. Zer eskaini dizu zuri maila pertsonalean, bai profesionalean erakusketa honek? Edo ikerketa lan hauek, hainbeste urte egotea hemen? Ikerketa benetan aberasgarria izan da maila pertsonalerako. Azken baten, hizkuntzalaritzan gabiltzanok eta dialektologian gabiltzanok ezagutzen dugu zein den gure hizkuntzaren aberastasuna, baina beti bitxikeriaren bat ikasten duzu. Eta ikasten duzu oraindik uste zenuena baino askoz aberatsagoa dela gure hizkuntza. Eta beste alde batetik ikusten duzu zoritxarrez, gero eta pobreago bilakatzen ere ari dela hizkuntza hori. Galtzen ari garela zenbait gauza, berriak ere agertzen diren heinean, baina alegin hori egiteko indarra ematen dizu, ezta? Jarraitu behar dugula, balioan jarri behar dugula, ezagutzera eman behar diogula, ikerketak hori ematen dizu. Maila pertsonalean, gero eta ezagutza handiagoa ematen dizu. Herri jakintza benetako aberastasuna delako, benetako zientzia ere badelako herri jakintza hori jasoten dugu. Ez hizkuntzaren ikuspuntutik bakarrik, ze 4.000 ordu daukaguz grabatuta, eta 4.000 ordu horietan alde etnografikotik ikaragarrizko altxorrak daude. Adibidez, inauteriei buruzko galderetan nolako tradizioa kontatzen diren, edota San Juan Bezperari buruzko tradizioetan nolako iturak kontatzen diren, nolako abestiak agertzen diren, hori ezagutzea da, norberaren ibilbide pertsonalean ere aberastasun lortzea, hori ikerketari dagokionez. Eta hainbat urtez ikerketan ibili ostean, eta ni naiz 80. hamarkadatik ibili, baina aurrekoek utzitako bideo horri jarraitzeko aukera izanik, eta hainbat urte, mapak elaboratzen eta edukiak lantzen ibilita, Euskara Ibiltaria erakusketa sortzeak eman digu postasuna, ezta? Azken batean, ikerketa da, zure bulegoan egiten duzun zerbait, gero, ikerketa horrek jarraitu dezan. Baina egindako lana gizarteratzea, modu erraz eta erakargarri batean, eta hori lortzea, jendea etortzea eta ikustea, jendeak, besteak beste, zure lantaldeak eta zuk egindako lan horretaz gozatzen dutela, da, esfortzu horren fruituaz gozatzea. Hori da erakusketak eman diguna. Abenduaren 8an amaituko da erakusketa beran, eta nora joanen da? Bai, hor gabiltza beste hainbat herritan lekuak bilatu behar direlako, baina gero eta ezagunagoa da Euskara Ibiltaria erakusketa, eta gero eta herri gehiagok deitzen digute esanez, beraien herrian edo beraien eskualdean ere erakusketa hori nahi dutela. Oraindik aspektu batzuk lotzeko ditugu, baina Bizkaian badira interesa agertu duten herri batzuk, Gipuzkoan ere badira, eta seguru asko lurralde desberdinetan eta posible bada Nafarroara ere bueltatuko garela. Egingo dizut beti egiten dudan galderatxo bat,
Zergatik joan beharko ginateke erakusketa horretara eta zer aldatuko du gure pertsonan? Bueno, nik uste dut erakusketa honetara etorri behar garela, gure hizkuntza zein aberatsa den ulertzeko, erakusketa honetara etorri behar gara ikusteko hizkuntzari eta kulturari buruzko erakusketak benetan divertigarriak ere izan daitezkela, esperientzia bat ere izan daitekeela, gagozen, azaroan egonik eta dauden eguraldiak egonik, plan bikaina izan daitekeelako erakusketa batera zer aldatuko den? Gauza asko ikasiko ditugula eta gauza askorekin harridura hartuko dugula. Eta izango ditugu, beti gogoan, bitxikeria horiek, seguru asko zerbait kontatzen digutenen esateko zu, nik ikusi nuen erakusketa batean hitz hori, ez dakit non erabiltzen zela beste. Edo eta behin irakurri eskainiko digun euskara ibiltaria. Oso ongi, Aritz, mila esker euskarari duen garrantzia emateagatik, zorionak urte hauetan egin duzuen eta egiten ari zareten lanagatik, eta mila esker zure denbora gurekin eskaintzeagatik. Eskerrik asko zuei gurekin egotearren eta aukera hau ematearren. Mila esker. Mila esker. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Zerua oso lainotuta egonen da eta euria eginen du. Sarriago eta ugariago kantauri isurialdean. Arratsaldetik aurrera aterruneak luzeagoak izan litezke. Egunaren hasieran mendebaldeko edo ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean aldakor geratuko da eta azken orduetan hegoaldetik finkatu joanen dira. Temperatura maksimoetan ez dugu aldaketan handirik espero, baina pixka bat igoko dira. Asteazkenean giro epelagoa eta lehorragoa izango dugu. Hasieran hegoaldeko haizea ibiliko da. Eguerditik aurrerako hego-mendebaldekoa nagusituko da eta indartsu ibiliko da. Bolada oso gogor batzuekin. Hego haize horri esker, eguneko temperatura beroenak igo egingo dira bereziki kantauri isurialdean. Bertan giroa epela izanen da. Erdi mailako deiak eta goio-deiak nagusituko dira ostarte batzuekin, eta eguneko ordu gehienetan ateri eutsiko dio. Hala baina, baliteke zaparrada bakan batzuk botatzea, lehen eta azken orduetan bereziki. Kaixo eta ongietorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan eta ohikoa denez, gure ohiko kolaboratzaileetako bat daukagu gurekin, Javier Mangado, ongietorri, Arratsaldeon. Arratsaldeon berdin, bai. Duela bi aste egon ginen Medialunaren kanpoaldetik bisita gidatu moduko bat egiten, eta gaurkoan ezagutuko dugu Medialunaren zatitxo bat bakarrik, ez? Bai, lehenengo erdian gutxi gora bera. Hori da, eta kokatzearren joanen gara Eskolapiozerako zonaldera, ez? Bai, hor dago ikastetxe hori, zezen plazatik hurbil, oso hurbil, eta hasteko abiapuntua hau hartuko dugu. Oso ongi, has gaitezen. Bale, aurreko egunean, horretan, San Bartolome gotorlekua ikusi genuen. Beren zera gora berak eta historiak, ez? Eta orduan, horren paraleloa, badabil pasabide bat, pasealeku bat, orain arte izenik ez zuena, baina gaur egun jarri diote, joan den urtean edo urte honetan jarri diote izena. Eta da, Juanito Moya. Juanito Moya zen pelotari bat, pelotazale eta pelotari. Eta asmakizun bat egin zuen. Pentsatu zuen, erabiltzea, bastanen eta malerrekan eta inguru horretan jokatzen den lasoa eta rebotea eta modalidade horiek tresna batekin, eskularru batekin jolasten direnak, eskularru hori moldatzea frontoi itxian jolasteko, jokatzeko. Eta orduan, bere lagun bati, bere ezagun bati, enkargatu zion, berak diseinatu zuen eskularru bat luzeago, larruzkoa esena, saskiz egina,
eta hortik sortu zen remontea. ezagutzen duguna, Gaur eguneko, bai, remontea. Eta zergatik jarri zioten izen hori duela urte bat, edo aurtean, pasabide horri? Pentsatu zutelako, zera, remontea, gainera, remontearekin batera, hori, inventatu zuten, 20. mendearen hasieran. Eta orduan, pues nahiko popularizatu egin zen, herrikoi bihurtu zen, oso polita, oso azkarra, oso ikusgarria da, eta orduan, horrekin batera egin zuten lehendabiziko frontoi luzea, remonten bereziki jokatzeko, eta izan zen Euskal Jai. Eta orduan, pasealeku hori zuzenduta dago, zuzenean, Euskal Jai zegoen, frontoia zegoen tokira. Eta orduan, horregatik jarri diote, izen hori, Juanito Moya. Eta gero beste berrikuntza bat dago bere ondoan, eta da, aurten edo iaz jarri paratu zutena, zera El Parque de la Memoria, monumentu bat, zera badira hilobi antzeko batzuk han paratuta, eta han bertan ere badago. Berrikuntza hori dira oso berriak, ez? Baina pixka bat zera gure garaira edo garaia hartakoa zuzenduta, eskolapioak zera ikastetxea oso famatua, oso ezaguna Iruñean, eta mutil asko, neska ez, mutil asko pasatu dira ni ez, baina asko nire lagun asko pasatu dira handik, ez? Horrekin lotuta, esan behar dago eskolapioak bazirela lehenago Iruñean. Joan den mendean, 19. mendean, ja baziren. Kontua da ikastetxea zutela Sarasate pasealekuan. Gaur egun, gutxi gora bera, Espainiako bankuetxea dagoen eremu horretan, ez? Eta, azkenean ja zahartu egin zen, eta erabaki zuten berri bat eraikitzea, bigarren zabalgunearekin batera. Iriki zenean, 1915-etik 21 batera inguru horretan, erabaki zuten aprobetxatzea eremu bat, orube bat, han ikastetxe hori eraikitzeko, muturrean. Zabalgunea, printzipioz, zegoen pentsatuta etxe bizitzak paratzeko. Baina muturretan, hainbat ikastetxe bat, hainbat beste irakuntz batzuk paratzeko ziren, ez? Eta orduan, han paratu zuten hori, ez? 1921an egin zuten. Kontua da, eraiki eta 5 urtetara gerra etorri zela, gerra zibila. Eta orduan, ezen erabiltzen zen, ikastetxe moduan, baina pasatu zen ere bai kartzela izatera. Bai, nahiko kartzela zoritxarrez oso famatua. Hemen, Iruñean, baziren gerra zibila hartan, eta inguru, giro hartan beti ziren erreketeak eta falangistak. Bi erakunde, falange eta errekete. Eta orduan, bakoitzak hartu zuen kartzel bat, bi ikastetxe. Bata izan zen Eskolapioz, eta bestea Salestarrak. Oso hurbil zegoena, orain ja bota dute, baina horrere. Eta Eskolapiozen nortzuk zeuden? Erreketeak. Eta han zuten, bulegoak, antolamenduko zera gela guztiak eta baliabideak, baina ere bai presoak izateko toki bat. Eta, historia ilunak daude horretan, baita Salesianotarren ere bai. Eta orduan, behin gerra pasatuta, ja, bueltatu zen ikastetxe izatera, ez? Victor Eusak egin zuen, oso arkitekto famatua, bera ere bai karlista, errekete eta gerrako batzordearen kidea ere bai. Eta orduan oso arkitekto ona zen, kalitatea handikoa eta izena handikoa gainera, eskola handikoa gainera ere bai. Eta orduan Zabalguneko hainbat eraikuntza egin zituen pilo bat, ez? Eta hien artean, hau,
Eta etxebizitzak ez ziren eraikuntzetan beti jartzen zuen ikur bat. Eta Eskolapioz ikastetxe horretan ikurra da San Miguel. Badago torre bat eta goian, puntan, San Miguel. Terraza txiki batekin, oso ikusgarria, leku askotatik ikusteko modukoa, faro antzekoa. Olako batzuk egin zituen, erekin batzuk. Tan dago ere bai, puntan ere bai badago terraza txiki bat, 4-6 personatarako, eta el tendido de los frailes, esaten zitzaion, han jartzen ziren apetxak, zezenketak ikusteko. Zezen plazatik goiti dago, eta horren oso ongi ikusten da, area toki osoa ez, baina gehiena bai. Eta giroa eta dena ikusten da oso. Baina orain ez da erabiltzen horretarako da bai. Bueno, batzutan baten bat edo beste igotzen dira, pixka bat ikusteko eta listo. Baina garai batean, bai, bere momentuan izan zen nahiko toki potentea, ez? Bueno, orduan, hori utzita, hasiko garaia, pasabide, Juanito Moya pasabidea utzita, eta ezkerraldera. Hartuko dugu ja, Medialuna parkea dena. Hortik aurrerea esan daiteke Medialuna parkea dela. Orduan, handago beste pasealeku bat, beste paseatzeko bide bat, alde batean, izkerrean, badu zera San Bartolome gotorlekua, aurreko egunean komentatu genuena, baina eskuinean badaude ja eraikuntzak. Gaur egun, eraikuntza modernoak daude, etxaldi handiak, pisu askotakoak, eta gero Salestarren orubean eraikin berriak daude gaur egun. Baina garai hartan, bere momentuan, txegiten ari gara, hirugarren hamarkadan, joan den mendearen hirugarren hamarkadan, laugarren hamarkadaren hasieran. Horan, hasi ziren etxeak eraikitzen, baina txaletak, etxe txikiak, lorategi batekin, banakin eta hola, oso polita, toki residenziala zen, ez? Eta ez etxe bizitza pisutakoak, ez? Beren izkeran, beren momentuko izkeran, esaten zitzaien los hotelitos. Batean, paratu zuten beste ikastetxe bat, Dominika monjen ikastetxea, nolabait konpensatzeko Eskolapioen ikastetxea, ez? Eta gure adineko neska asko ikasitzuten bertan, bai, ezagun asko ditugu bertakoak, ez? Pasabide hori doa ja herriparaino, guk esaten dugu herripa, esaten diogu amildegira, behian badago Argaibaia, eta amildegi bat, tuparriz osatua, tuparri da harri berezi bat, hemen oso arrunta, Nafarroa zen, Iruin herrian batez ere oso arrunta, eta Iruñeko meseta guzia, lurrazpikoa, 5-6 metrotara, agertzen da arroka bat, da tuparri, tufa, izenekoa, ez? Nahiko gogorra, eta alde batetik oso ongi etorri zen, pensatzen duzu, hori eraikitzeko zaila zulatu behar delako, zulatzea da zaila, baina aldi berean zimientoak paratzeko oso aproposa, sendo eusteko etxeari, ez? Eta hori aprobetxatu zuten, eta hori agertzen da dokumento militarretan, txosten militarretan, agertzen da, Iruña oso aproposatzela, tokia aproposatzela, hori gotorlekuak eta arresiak eta egiteko, eusteko toki oso sendoa duelako. Bueno, helduko garaia, eta agertzen baldin barandan, badago baranda bat, ikusiko dugu Argaibaia, behian, Klub Natazion dago bertan, eta aurrean, Iruñerriko iparraldeko mugako mendiak. Eskaba mendia, batez ere, aurrez aurre dago, eta gainerako mendixerra txikiak agertzen dira. Hortik hartuko dugu pixka bat eskuinerantz.
Eta eskuinerantz, ja, hasten da bidea, bide osoa, Medialuna izeneko hori, batez ere, ezagunena. Eta hori izan zen, lehendabiziko, eraiki zuten, lehendabiziko, edo moldatu, zuten, lehendabiziko bidea. Osa, kontua da, aurreko egunean ikusi genuen bezala, zera hori guztia zela lautada bat, laboreak eta garia eta paratzeko, ez? Eta eraikini gabe, lautada handi bat. Baina muturrean zegoen, ertzean zegoen erripa eta amildegia. Paseatzeko oso toki polita da, ikusmirak direlako ikusgarriak, oso politak. Baina arriskutsua ere bai, zehan dago bertan amiltegia, ez? Aspalditik ja moldatu zuten, han bide bat, baina parkea eraikitzean, hori izan zen, 2009, hamarkadan ere bai, pentsatu zuten sendotzea, firme jartzea, eta ordan hainbat zera eustoki paratu zituzten, harriz eginak, oso ongi eginak, bidea ibiltzeko justo ertzetik. Eta hori da hartuko dugun bidea, ez? Orduan, handik hasita, eskuinaldean, eskerraldean dago amildegia, eskuinaldean badaude oraindikan txaletak, baina tartean badago belardi handi bat, garai batean ez zena. Zen bakarrik lurra, besterik gabe, lorategi paratu gabe, eta aprobetxatzen zen eszenatoki bat jartzeko, batez ere San Ferminetan kontzertuak egiteko. Eta La Pamplonesa, zera bandak, jotzen zuen, igande askotan ere bai. Igande politetan, negoak enduta, udaberria eta udazken puskak ere kenduta, han egiten ziren kontzertuak, baita ere egin ziren, txistu alardeak egin ziren bere momentuan han, eta ni gogoan daukat, ume garaian, egurrezkoa zen, zurezkoa, kentzeko eta montatzeko. Baina, geratzen zen han montatuta, eta gu jolasten, goitik beti jolasten. Horiak kendu zen eta lorategi bat paratu da. Noiz arte, iraunztua, no? Nigo daukat, orduan, zera 5. hamarkadan. 5. hamarkadan, 6. hamarkadan igual kendu zuten. 7. hamarkadan ja ez zegoen. Baina bai, garai hartan. Eta lorategia jarri zuten. Bai, belardia, belardi bat. Baita ere, zera orain ja ez da egiten, baina garai hartan egiten zen, aulki tolasgarriak ziren alokagai, alokatzen ziren. Nik uste dut peseta bat edo ez dakitzen bat zen, eseritzen zinen eta kontzertua entzun, ez? Zegoen kobratzaile bat, oraindik gogoan daukat, blusa batekin eta poltsa bat, zintzilika, tiketak saltzeko eta dirua biltzeko. Oso ikusgarria zen, oso unkigarria zen garai hartan. Toki bildua da, oso polita. Eta haratago, orain paratu dute jolastoki bat, umentako jolastoki bat, baina garai batean zen irristaketa egiteko zera pista bat. Pista nahiko txikia, esiz inguratua eta zementozkoa. Eta orduan, umeok joaten ginen ara, irristatzen ikastera. Eta sekulako, zaplastekoak hartuta eta baziren, ez dira gaur eguneko patinak bezalakoak, ez, baziren 2000-atan jarrita, burnizkoak eta rodamenduekin, eta sekulakoak, edo zurezkoak, gurpilak zurezkoak. Eta horiek genituen guk, anaiak eta biok, eta oso kaskarra zen, zekla ondoko eremua zen grabila, lurra eta grabila pixka bat, ez? Eta orduan, harri pusketak sartzen ziren gurpiletan eta izurratu. Eta zenbat irauten zuen? Oso gutxi, kontua da, desmontatu egin behar zirela, garbitu, sartu berriz, eta arratsalde baten ondoren berriz.
Hori garai hartako kontuak, ez? Gero, ja, haratago joatean agertzen da pensil bat, eta da lorategi zintzilikarri bat. Badira, olako abe batzuk, zutabeak eta abeak, eta handik, arrozak eta zintzilikatzen ziren, edo landare zintzilikarriak, jartzen ziren, oso politak, baina zaintzeko zailak. Eta orduan, nik sekulan ere ez dut ikusian landarerik zintzilikatzen. Arroza bai, bat, bi, hiru, lau, ornon bai, zakamaratuta, baina asmoa zen oso polita, oso Frantziako lorategien modukoak eta oso polita. Eta gero ja haratago Sarasate monumentua dago, Sarasateren monumentua. Eta hor bai pixka bat komentatuko dugu, zera oso nahiko bitxia ere bai. Izan da monumentu ibiltari bat. Medialunan badaude bi ibiltari. Komentatu genuen bat, ez? Komentatu genuen bat, baten bat, baina aipatu bakarrik. Ordan, latzaiago igual komentatuko dugu gaur. Hau bai, hau aldatu zuten lekuz. Hau zegoen Takoneran, baina ez monumentu hau, beste bat. Ordan, Takoneran zegoena, alako batean pentsatu zuten, egingo dugu berri bat, Sarasate, semekutuna da, Iruñean, orduan, bereziki ari zera eskainita, eta bestea, hori komentatu genuen, aprobetsatu egin zen, ez? Eta orduan, Eslava, burlatarra, musikagile burlatarraren omenez jarri zuten, baina aprobetsatu zuten zutabea, oinarria. Kontua da, eta hori komentatu ez genuena zen, oinarri horretan zintzilikatuta daude hainbat partitura. Eta, total, biak musikaria, kendu buru bat jarri bestea eta listo, ez? Bai, baina partiturak ziren biboliniz jotzekoak. Eta Eslava zen musikagile, baina ez bibolin jole, zen organun jole. Eta orduan, desoreka hori dago, kontrako esana dago, baina, jendea normalen ez da konturatzen, eta, zepolita. Eta orduan, burua eraman zuten, baina ez monumentu berrira, Medialunako monumentura, baizik eta eraiki zuten konservategira, Konservatorio Pablo Sarasate zena, eta orduan ate ondoan jarri zuten paretan, eta oso ongi. Kontua da gaur egun ez era hortik kendu dutela konservatorioa, eta orain da emakumeen etxea. Eta orduan lekuz kanpo zegoen ere bai, orduan kendu dute. Eta nik uste dut eraman dutela Mendebaldera. Mendebaldeko konservatorioa. Konservatorioa, nik uste dut dagoela orain, momentu honetan han. Eta egin zuten beste berri bat. Egin zuten estatua bat, baina bere irudi osoa. Ez bakarrik burua, ezek eta gorputz osoa, ez? Eta handago ere bai, pasadizo bat, jarri zioten ez bibolina jotzen posizio horretan, baizik eta bibolina eskuan. Eta bere alaze, hemengo jendea oso salsa handikoa da, eta bere alaze jarri zioten kanta bat, no? Ahí está Sarasate, con el pobre Sarasate, con el violín en la mano y sin poderlo tocar. Etan dago, ez? Egin zuten atzean zera iturri, antzeko bat, oso polita, eta lorategi bat aurretik, eta, itxura modernoa da, hori da bosgarren hamarkadan bukaeran, jaia, 6. hamarkadan, joan den mendearen 6. hamarkadan, eta, polita da. Toki bildua, nahiko bildua, eta horren atzean, horren aurrean gure bilbidaren martxan ez, badago eraikin bat, gaur egun, jantoki bat dena, jantoki bat, taberna bat izan zen bere momento, kafetegian, baina, printzipioz ez, hori da oso modernoa, printzipioz zen tegi bat, besterik gabe, ez dakit
lorategiko tresnak gordetzeko edo zer, baina geratu da, azkenan nahiko ongi egina dago. Gainera, egin zuten inguruko etxeen estilokoa, eta ordan oso ongi kombinatuta dago dena, eta geratu daia horretan, geratu da jantoki, taberna, kafetegi, baina normalean negu garaian itxita egoten da. Eta zertarako erabiltzen dute jantokia, ez da egite? Bazkariak emateko, bai. Barruan ez dago toki handirik, ordan beti da kanpoan. Zerbitzariak ibiltzen dira kanpoan, eta ordan, hemen eguraldi kaskarra dugu normalean. Neguan itxita, eta udaberri parte handi batean ere bai, eta azkenean ere bai, nahiko askotan itxita egoten da. Momentu honetan ikuste dut itxita dagoela ja, dagoenekoz. Bale, jarraitzen baldin badugu ertzeko bidetik aurrera, ordan ikusiko dugu urmael bat. Badago urmael bat, Victor Eusak berak egina, parke osoa diseinatu zuen berak, Victor Eusak. Eta Victor Eusak arkitekto moduan oso ohitura zuen olako ikur nabariak jartzea, San Miguel eta besteak. Eta bera oso sinestun zela, fededun, katolikoa. Eta orduan beti zeukan buruan edo Ama Birjina edo gurutzea. Gurutzea oso presente zeukan beti, ez? Eta orduan eman zion, Urmael horri eman zion gurutze itxura. Da gurutze bat, lurrean etzan da. Beste antzeko bat, txikiago egin zuen Sandutzelain bat zegoen lorategi, baina azitegi bat, Huitzi jabea zen, eta gizon horrek eraiki zuen, inguruan ere bai, eraiki zuen bere etxe bat, etxe polit bat, eta lorategia handi bat, majo, ibai ondoan. Eta ordan, Victor Eusa egin zion ere bai ura. Eta ordan ja, etxea desagertu zen, ja joan ziren, utzi zen, baina Urmaela geratu da. Eta orain, lorategi bat paratu dute, udalak paratu du, oso ongi, ideia oso ona izan da, eta mantentzen da Urmael. Eta da, berdina, baina txikixeago. Ordan, bietan, diseinu berdina. Gurutzea gero ja errepikatuko zuen Eusak beste hainbat eraikinetan. Azkenikoa paisaitegian eta ja ikusiko dugu hurrengo egunean, ez? Eta orduan, arazartzeko, utzi behar duzu bide nagusia, ertzeko bide nagusia eta sartu behar duzu lorategian, ez? Medialunan. Baina, han dago bitxikeri bat, eta hori igual komentatuko dugu azkena eta hemen uziko dugu, nik ez nekiena, eta norbaitek esan zian, baranda berde bat, Iruñeko ikurra duena, lehoia, koroa eta dena, eta askotan gertatzen den bezala, bermatzeko tokian, bermatoki horretan, batzutan jartzen du bere izena, bere data, ez dakiz zer, gauza horiek, ez? Eta gero, badatoz langileak, udal eta margotu eta lijatu pixka bat eta txukundu, ez? Baina badago inskripzio bat, baina ongi egina. Osea, ez dago grabatuta momentu batean labana batekin. Profesional baten. Profesional batek egina, bai. Eta han agertzen da, pintatuta dago gainetik eta ez dutzu ikusten, normalean. Ordan, nik komentatzen dut nahi duenari, arajuteko, eta fijatzeko pixka bat. Badaude, bi lorontzi, zementozkoak, alde batean eta bestean, eta erdian, erdiko zatian, handago. Eta ikusten da, bi izen, Galo Bierge, eta izen ez dugu goratzen, Pabolleta bat, bi izen. Eta data, 1940, osea, zaharra da. Gerra Zibila bukatuta, eta berehala egina. Eta zein zen Galo Bierge? Galo Bierge zen persona bat oso argia, familia
oso pobre kide bat, familiakoa ez, oso pobre, eta orduan bere moduan bizitza bilatu behar zuen, ez? Ibili zen Misericordia etxean bizitzen, bere etxean ezin zutelako mantendu. Seme alaba batzuk ziren, bera nagusia, eta eraman zuten ara. Eta han bizi zen urte batzutan, ume garaian, ez? Gero ja, hasi zen, lanean, eta hola, tipo azkarra zen, oso azkarra, baina nolabait ibili zen errepublika zale. Eta gerra zibilak harrapatu zen bete-betean. Baina aldi berean, harreman, nahiko zabalak zituen, tipo argia zen, harreman nahiko zabalak, eta, momentu batean, atxilotu egin zuten, eta kartzelera sartu, eta eskabamendira ere bai, gotorlekura eraman zuten. Eta hemengo kartzelan egon zen. Eta orduan, berak bere harremenei esker azkeneko momentuan libratu zen, baina ezagutu zuen Sakak izenekoak hemengo kartzelan, eta baita ere eskaban, Sakak, eta orduan bere lagun asko sakatu zituzten afusilatzeko gero. Eta orduan azkeneko momentu unkigarri eta gogor horiek oso sakon bizituta izan zuen, ez? Izan zituen. Eta orduan horrekin batera egin zuen liburu bat. Momentu hartan ezin zen publikatu, baina gero bai publikatu da, Los Miserables izenekoa. Eta han kontatzen ditu bere esperientzia guzia, bere bizialdi gogor guzia, ze bera ere ibilitzen atxilotuta, liberatuta, liberatzen zituzen, presoak liberatzen zituzen, libre, kalera. Eta kalean bazegoen kamioi bat, itxoiten da zu barrura. Eta, edo Ribera aldera, edo Ibero aldera, edo Etxauri aldera, afusilatzera eramaten zituzten. Eta haiek idatzi zuten Eta haiek berak idatzi zituen detaile guztiekin, izenak, datak, dena, dena buruan zeukan, eta dena, eta sentimentuak ere bai, sentimentu oso gogorranik, irakurri berria daukat, aurreko asteetan irakurri dut, eta gogorra da, ze tipoak, eta gero, bera bizitakoak, ze momentu alako batean, esan zioten, libre, zu libre, bazekien, libre da, fusiletara, ez? Baina, bere harremanei esker, orduan, esan zioten, hau ez, besteak bai, hau ez, hau utzi. Baina, gauza, utzi eta etxera, eta bizi zen eskirozeko bidean, gaur egun, Iturrama dena, baina garai hartan, etxe gutxi ziren, eta bizi zen. Eta berak kontatzen du nola gau batean joan ziren bere bila berriz. Auto bat, zen inor pasatzen handik. Liberatu izan ondoren? Ondoren, bai. Momentuan bai, baina gerokoak ere bai, edo astuta, total, joan zirela bere etxera, emaztea, seme-alabak eta dena, eta hori gauean, faroak ikusi, buelta eman, batzen plazatxo bat, deskribapena da oso zehatza, baina oso gogorra. Eta dirudienez, berak liberatu eta egin omen zuten inskripzio hori. Eta ongi egina dago, eta mantentzen da. Eta normalean pasatzen zara, nik ez nekien, pasatzen zara handik eta ez dara konturatzen. Claro, fijatu behar zara. Baina fijatu behar zara. Orduan, konbidatzen diogu, edo nori, arrajuteko eta ikusteko. Eta mantendu egin da. Eta liburuaren aria, idatzi zuen espetxean zegoen bitartean, eta noiz kaleratu zen, edo nola? Ja, 6. hamarkadan. Noiz hil zuten? Noiz erahil zuten? Noiz? Noiz publikatu zuten? Ez, liburua ez, noiz hil zuten tipoa. Ez zuten hil, libratu zen. Hil zen zarrez. Horregatik, gero, gogoratu eta gogorapen guztiak islatu zituen. Bai, bestela galduko zen dena. Horregatik, bai. Olako testigantza asko eta asko galdu dira. Eta olako
testigantza materialak ere bai, pilo bat galdu dira, baina honek gorde izan zituen dena, eta bueno, nahiko bitxia da, hori. Orduan, erdian gaude, parkearen erdian gaude, momentu honetan, eta igual jarraituko du urrengoan ja urmaelarekin. Urmaela, arrainak, eta batzutan badaude, beste batzutan ez daude, eta ja muturreraino joango gara. Eta bihar San Santurrinoko Bai, egun berezia, Iruñako ontzat, ez? Baina niretzat bereziagoa da, ni dantzaria izan nintzelako, eta orduan nire dantzataldea, udal dantzataldea, sortu zelako 1959 urtean. Beraz, aurten, 75. urte horrena egingo dugu. Eta zerbait berezi prestatu duzu? Bai, sokadantza berezi bat prestatu dugu, eta zaharrok eta gazteak zera elkartuko gara, eta nik uste dut ikusgarria izango zela. Atzo egin genuen azkeneko ensaioa, baina tokian, Gazteluko plazan, eta izan zen, arratsaldeko 8etan edo, eta antzegoen jendea, harrituta, eta zertzagoen, bapatean 200 lagun, 200 luze lagun, han sokadantza bat egiten txistuarekin ez daki zer, erdi euria, oso polita izan zen. Bueno, agian bihar euria ditzen da ez, momentu batean. Errespetatutu gaitu. Agian bai. Ez, agian ez, seguro. Aurre ikusita dago eta seguro bai ez. Bueno, hor egonen gara Xaloan telebistan grabatzeko, beraz plazer bat eta ikusiko dugu elkar. Osoki. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta bihar beti bezala elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.